Gaurko Gazteratu saioan Atarrabiara hurbildu eta bertan Naiara Arretegi ezagutuko dugu. Naiara Arretegi naiz, Atarrabiakoa, erizaina eta Betionak taldeko jokalaria. Zergatik erabaki zenuen eskubaloia jokatzea? Egia esan, ez dakit oso ondo zergatik, ama txikitan aritzen zen baita ere, eta nik uste horregatik beti gustuko izan dut eta probatu egin nahi dut. Zer da zuretzako eskubaloia? Niretzako gehien gustatu zaidan hobia, hala esateko. Eta pixka bat nire irteera oso estresatuta edo nekatuta nagoenean, nire leku Segurua, bai, hori da. Zergatik erabaki zenuen Betionak jokatzea, ez? Beti jokatu zu hor edo izan da fase? Ez, hemengoa naizenez, 8 urtekin, herriko taldean hasi nintzen eta hemen jarraitzen dut. Orduan beti danik eta betirako. Zein da zure posizioa talde honetan? Eskuineko lateralea jokatzen dut. Eta zenbat taldekide zarete taldean? 16 aurten. Eta, azaldu aldi dazu pixka bat entrenamenduak eta nola egiten dituzuen? Bai, goizetan eta arratsaldetan entrenatzen dugu. Goizetan normalean gimnasioa izaten da eta gero arratsaletan kiroldegian pistan. Eta, normalean goizetan ordu bat izaten dira eta arratsaldetan ordu terdi edo. Esango zenuke gogorra den kirol bat dela, ez? Esaten duzun bezala asko exigitzen dizue eta zuen denbora asko kentzen dizue. Bai, azkenean entrenamendu asko dira, ordu asko dira, eta gogorra da batzutan luzea egiten delako. Azkenean uztailan hasi ginen entrenatzen ja, eta ekaina arte ez dugu bukatu behar, eta batzutan bai daudela tarteak gogorra egiten dela, baina azkenean ere entrenatzera joaten zara eta oso ongi pasatzen dugu talekien artean, jolasak eta orduan ere errazago pasatzen da. Noizbait pentsatu izan duzu kirola guztian edo beste kirol batekin probatzea? Egia esan ez. Batzutan bai bokatzen duzula pixkat kokotera ino, denbo asko exigitzen du eta lagunak oporretan edo joaten dira eta zuk beti ezin duzu. Partidak entrenamendu dituzulako, baina benetan ez, inoiz ez dut pentsatu. Konpentsatzen dizu, ez? Hori da. Zein izan da Betionak taldearen momentu gorena, ez? Eskubaloi femeninoaren aldetik? Nik uste orain, lehenengo mailan gaudela, baina egia da aurreko urtean helburua lortu genuela, oso urte polita izan zen, ez genuen ez da partidu bat galdu, bakarrik azkenan enpatatu genuen eta nik uste dut oso denboraldi polita egin genuela aurreko urtean eta aurten elitean jokatzen nik uste dut hau izan dela momentu gorena. Azaldu aldi guztu pixkat nola joan den denboraldia, ez? Nola hasi zen eta nola bukatzen ari da? Lehenengo fase hau. Denboraldian ikuste nahiko ondo doala. Hasi ginen pixkat errespetuarekin, azkenean igo berria ginen, badakigu maila ezberdintasun handia dagoela. Orduan, hasieran pixkat beldurrarekin hasi ginen, baina nik uste dut oso denboraldi hasiera ona egin genuela, orduan konfiantza hartu genuen denok. Eta egia da gero tartean, momentu txar bat izan genuela, emaitzak akonpainatzen ez dutelako eta gainera zelaian agian txentxazioak pixkat galdu genituelako, baina berriz ere orain nik uste azken txanpa honetan ondo gaudela. Zein izan da azkeneko partida? Azkeneko partida Eltzeren kontra izan zen, hemen etxean, orain dela asteburu batzuk. Eta hurrengoa? Hurrengoa Zubazoren kontra da, han Barakaldon, eta oso partidu garrantzitsua. Eta, etorkizunari begira ez, zer aurre ikusten duzu gertatzea? Orain playgrounda jokatzea tokatzen zaigu, badakigu oso hilabete gogorra izango dela, intentzioa azkenean 6 final jokatu behar ditugulako, baina aldi berean polita, helburua garbi daukagulako, maila mantendu nahi dugu eta orduan tope entrenatzera eta lan egitera. Esango zenuke espektatibak bete dituela zen denboraldi honek, ez? Nik uste dut, baiet, egia da oraindik helburua lortu ez dugula, baina egia da playdownean posizio oso batean sartzen garela, 9 puntu ditugu, oso 9 puntu garrantzitsu, eta nik uste dut, ez dela erraiz izan, azkenean ligan urte asko daramaten taldeak daude,
Eta, bueno, puntu garrantzitsuak lortu ditugu, eta nik uste dut denboraldi honen egin dugula. Atarrabiakoentzat, zarete bizkat arrotasun motibo bat, ez? Nola daramazue zuek hau, ez? Beldurraldi dozue egiteari edo alderri honetatik nola daramazue presioa hau ze, joe? Bai. Bueno, egia da, herria asko belkatu dela taldearekin, pasada bat izan da. Eta egia da, bizkat ez da presioa, baina bai ez diogula egin nahi, partiduak jokatu nahi ditugu, dena eman, eta batzutan beldurra ematen du, baina egia da, beti hor egon direla. Partidu gonak egin ditugu, okerragoak, eta beraiek beti egon dira, jarraitzen dute. Orduan ere, beraien laguntza izatea ikaragarria da, asko somatzen dugu, eta oso garrantzitsua da guretzat. Kanpora zoaztenean zuekin joaten dira? Askotan joan dira, bai. Bera-beran joan ziren, eta, bueno, bera-bera, emaitza alakoa izan zen, gero zuazen ere super garrantzitsua izan zen, oso partidu garrantzitsua zen guretzat, eta 2 puntuak lortu genituen beraiekin, eta orduan, bai, gurekin da. Bueno, hitz egingo dugu orain pixka bat kirol femeninoaren inguruan. Uste duzue eskubaloiak ez kirol femeninoaren barruan behar duen tokia daukala? Eta errekonozimendua daukala? Bueno, egia da, agian ez daudela posizio okernean, nik uste. Kaixo, Jone, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. Bueno, lehenengo gauza, eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik. Gaur zure fanzinaren inguruan arituko gara, Txile Desperto izenekoa, baina zertan datzan azaldu baino lehen gustatuko litzaidake azaltzea zer den fanzine bat, egongo delako jendea ez dakiena zer den hau. Bai, bueno, fanzine bat aldizkari moduko bada, baino diferentziatzen aldizkari batetik da ez daola inongo editorial batia txikitua, ez hortik kanpo itean zerbait da, eta pertsona beak edo taldeak iten du diseinua, iten du ekoizpena, iten du zabaldu gero gainontzeko jendeai, lan guztia zure kabuz iten duzu eta askatasun gehiago dakazu sortzea aldetik ere. Eta, bueno, Txile Desperto izena zehazki Txilen 2019an gertatutakoaren ingurukoa delako da, ezta? Zer gertatu zen edo zergatik erabaki zenuen horren inguruko fanzine bat egitea? Bueno, gila esan, nik fanzinea lehenago enun ezagutzen. Lagun bati esker ezagutu nun, beak diseinu grafikoa ikasi du Gasteizen, eta Ainhoa izen haula. Eta beagatikan, beak mundu hortan sartu zian, eta Txiletik bueltan izan zen hau. Eta behin esan nuen, nik nahi dut fanzine bat, probatu nahi dut, eta esan nuen, honen inguru ningo ez, banekan materiala bai argazki aldetik, argazkigintza gustatzen zaitelako, eta bai testuta kontenido aldetik nire gradua mailerako lana gizarte zandan inguru ninun, orduan hortik abiatuta fanzina sortu nuen. Beraz, zu 2019an Txilen zeunden, ez da? Hoi da, bai, nintzen Erasmus modukoa uztaien eta urtarrien 3 buelta eta gizarte zanda urrian eman zen. Eta nolakoa izan zen hori, nola bizi izan zenuen gertaera hori? Zorionez, nola uztaien ja berta junitzen, ja eukinitu 3 hilabete lau adaptatzeko bertan, eta batekoa izan zen. Osea, espontaneoki jaio zen, eztanda bat izan zen, amorrutik eman zen, zerbait, gauza da Santiagon izan zen, lehenengo. Metroan prezioan igoera eman zen, eta horrek ja izan zen, como lagotakeko el baso esateana, eta gero Santiagotik zabaldu zen herrialde osora. Astean baitan, bai. Eta behin erabaki zenuen horren inguruko fanzine bat egingo zenuela, nola izan zen prozesua, nola hasi zinen eta nola egin zenuen? Hasieran izan zen dena probatzen.
Ainoakin hasi nintzen, nire lagunakin, berez asmoa genekan bilak elkarrekin iteko, baino azkenen nola ez gehan elkarrekin bizi, ba ezin izan dugu. Eta nik aurrea jarraitu nun, baino beti hozin zalantza bai galdetzen nion, eta probatzen, eske oso librea da, zuk hartzen duzu paper bat, argazki ezberdinak eta kolaxa egiten zoaz. Eta gero esatezu, jo, hemen ze testu geldituko litzateke ondo, eta bueno, hola, pixkanaka. Eta zein esango zenuke zela nolabait zure asmoa, horrelako zerbait egiterakoan, zerbait helbururen bat zegoen edo besterik gabe proiektu pertsonal bat bezala hartu zenuen eta esan zenuen, bueno, hau egin nahi dut eta bueno, aurrera aterako dut. Hasieran bai pertsonalki izan, ez? Fantzine bat iteko, aber nola dan, da gero ja forma egiten jute zanen, esan jo, hau jendiai interesatu ingo zaio. Eta ja seriogo hartzen junitzen, eta saiatu nahi ziten oso simple. Osea, gizarte estanda, dala zerbait oso komplejua, beste herrialde baten ez dana zuria, gaina TFG baten oinarrituta, saiatu nintzen, itea modu batean, eoztein herritarrek aldula irakurri eta identifikatua sentitu horrekin. Hoi izan zen nola nire xedea. Eta zenbat denbora eraman dizu nolabait osatzea fanzina? Ba, lotonto urte bete, naiz, bai, urte bete txo, ideia hortzeon, eta ja jarri nintzanetik argitaratu nun arte urte bete, bai. Eta ja, 2022ko abenduan argitaratu zenuen, ez da? Hoi da, bai. Eta nola izan zen momentu hori? Ba, egia esan aurre salmentak asko lagundu zian. Ze hor ja ideia badakazu zenbat jende da hon interesauta eta horren baitan ja kopiak itzeituzu. Baina egia da, espero nuna, baino harrera handigo eukizula. Nekan, sinceramente, nekan espektatibai. Osea, banekin dala zerbait, norbait, osea, hau interesatzen bazaizu, ba, politika, artea, fanzine mundua, baino oso pertsona konkretu bezala diala, baino jende asko kuriosidade eman zion, batez den ere herrin, eta ez dakit, oso pozik egia esan, jendian feedbackakin. Eta uste duzu, azaldu duzuna azkenean saiatu zinela nolabait, jendeak ulertzezakeen modu batean eztanda kontatzea, uste duzu horrek lagundu duela nolabait ba, jendearen interesa piztean? Bai, jendeak de hecho esan dit, ez, alojo, fantzina hau irakurrita gero, ni hasi naiz, ba, nire proiektu hau iten, edo inspiratu dit, nahi zerbait artistikoa itia, edo, jo, egia esan, nola gizarte standan zerbaiten komplexua, gauzak oso gainetik bezala zaltzitu, ba, igual gai hau pilo bat interesa hau zait, eta nire kabuz, ez dakiz liburu hain ez irakurtzen, o ez dakiz dokumental bilatu, eta, jo, ba, kriston poza emateizu, hoi aitzia. Eta jendeak jakin dezan, oraindik fanzina eskuragarri dago? Bai, gutxi batzuk gehatzeia. Ez dazkaten batzuk Txilea buelta ingoet lagurte eta gero, eta bertako lagunei eta eman nahi diet, eta saldu nahiko nuke, baino bai, gutxi batzuk badaude salgai interesa baldin bakan horbaitek, Instagrametik eskatzea dula, eta 5 euro balio du. Nola da Bai. zure izena Instagramen? Ai, ane, ez dizut aitzen. Orain? Bai, bai. Orain Bai, bai. bai. Bai, galdetzen nizun, nola zein da zure izena Instagramen norbait interesatuta egotekotan, ba, zuekin kontaktuan jartzeko. @chilefanzine, CH-rekin. Kontua hoi da, eta idazteko mezu bidez, eta hoixe. Eta ja, kuriositate moduan, zer esan zizuten zure ba, Txileko lagunek edo ezagunek zure proiektua ikusterakoan, azkenean ezberdina izango dela, ba, zu Erasmus moduan joan zinenara, baina, bueno, jendean bizi da, jendea ba, egoera horretan egon da,
zer esan zizuten emaitza ikusi zutenean? Kriston ilusioa intzien. Eta gaur egun gaine egoera Txilen bastante konplexua da orduztik, eta nahiko lur jota daude herritar asko, eta izan zen como txute de energia, ez? Bueno, jende asko oso aztu da zerbait dare baita, eta egia da fantzinak ere laguntza iztula ulertzen gaur egun egoera ze badan dana, eta behaiei, kiston ilusio intzien, gero ere nola lana inun bertan, gizarte langile bezala, Valparaisoko Las Tomas de Terreno, dala como en las afueras de la ciudad, trabajo social comunitario, eta horko jendiare bai, ez daka etxe bizitza, eta etxe bizitzan asuntoa ere jorratzen da fantzinean, eta behaieko irakurtzare bai, kriston, asko iritsi zitzaien zerbait izan zen. Eta horregatik ere nahi dut bertara joan, eta eltuatu ez, fantzinea partekau, behaiekin egon, abertzen dauden, 4 urte eta gero, eta bai, muy sentido dena. Bai, eta, bueno, azkenean duela gutxi bukatu zenuen edo argitaratu zenuen, baina ez dakit hau egin ostean, asmoa daukazu horrelako beste zerbait egiteko edo honen arira beste zerbait egiteko edo momentuz hau horrela utziko duzu eta ja ikusiko duzu? Nik egia esan animatzen jendiai gauzak itia. Asko desaugatzen zera idaztea, marraztea, argazkik, pixka mundu hontan sartzea, eta niko iten jarraituko, bizitzen zoazen einen gauza berrik, horrekin zu desaugatzen jun, eta momentu baten ja hoi ikusten dezuk, ez? Proiektatzen dezu, ostra, honekin alde eta huin, nor daki, ez? Ikuste baet, ingo eta bestela, netzako gatuko. Primeran. Bueno, Jone, ez dakit zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken, edo zerbait gehiago kontatzea, aipatu gabe utzi dugun zerbait? Bueno, ez dakit hola esan, baina norbaitek, interesa eukiz gero edo, idaztea dula lasai, eta bueno, ere, ez dala berdina, ez? Baina adiez guain Frantzin ere gertatzen nahi dana, gizarte estanda moduko bada, ez? Eta Txilen gertatua ere, estanda hori etzeola antolatua, instituziotatik kanpo antolakuntza falta bazekan, da gaur egun islatzen nahi da, orduan Frantziakin adiez, berze gertatukoa, da, bueno, dena pixka dago bastante mundu mailan kaotiko, así que, bueno, jarraitzeko, ez? Eta bixe, eta hemen da hola, fantzinean horretin nahi bau. Eta listo. Eta eskerrik asko, elkarrezkera itagatik anane. Eskerrik asko zuri, eta, bueno, beste zerbait egiten baldin baduzu, hemendik denbora batera, hitz egingo dugu berriro. Bale, harremanetan gaude. Bai, agur. Bale, plazer bat izan da. Agur, ondo segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.